Gonbidatua. Kukua. Beste gonbidatua dakagula. Vamos fondo. Sorpresie. Baina oindik ez. Bai. Bai, ez da zutari. Bai, vale. Itxoin pizkat, itxoin pizkat. Amarrak laren gitxi. Oantxe gatoz. Bidentxu, ez hau zuten sorpresa txiki bat ginule. Sorpresa musikal bat. Bai. Zeuri, ja, ez da oin. Baina gero bai, eta amarretan bukatzen dugu gero Claudio Landa eta Iaski Serrano zuak aurkestera datoz, barriro be, eguen ontan, baina oin beste protagonista nun dau. Ai, bai, Jonkaz! Hortxakau. Jonkaz. Ai, ba. Herri birati zuzenien Jonkaz geurekin, hau pa Jonkaz. Etorri naiz hora, frenatik, pimba. Zemur guapo! Ongi etorri. Espaldiko. Zemur, tío. Hau. Zemur guapo. Bueno. Zebez bat Julena, erakutzi zeure outfit guapo hau, mesedez, osea, buelta atemo. Osea, Juanlu, pintxa. Elegante. Pizka bat. Ani Gartiburu. Pizka. Hori da nire referentea. Baina eske asko gustatu zait, eta gaina gustet, esaten nahi teikela, pelukeiti pasazea? Bai, pasanaz. Izan da kasualidadea, Deitu ziaten gerora, baina... Bueno. Eta zaren, justo deitu ziaten pelukerian nengoela. Baitxu ze ondo. Erruloekin. Jonkaz. Permanente hau gezurra da. Akerbeltzen rumerian ibiltzen da tipo gora eta bera. Ikusi notzun azkenengo aldiz, neure azkenengo aldiz, Pirate eta Donostiko jaixetan. Impresionante, 3 orduz, musika, abesten, jotzen, abesti bat bestian atzetik brutala izan zen, eta ambientien zoragarri izan zen. Bai, Donostikoa. Bueno, ekarri dizkizuet pegatinak, Pegatina! Eskerrik asko. Gauza asko, fuma. Venga. Bueno, ingo dugu gauzatxo bat, eseriko gaz eta gero asuntoekin jarraitzuko dugu, bale? Hau da, gure set oso berezi bat, eta ikusten duzun moduen, anatzek aldian dakon, kristalako juera, Jon. Bueno, es que egunetik egunea jende gehiago da hor. Bai, etortzen da hona. Gero igual, programa bukatzean jomatu gara. Bai, zerbait hartzea. Programa bukatu baino leheno gero, beste sorpresatxo bat dakagu, geure ikusentzule guztixen dako, baina hori gero txue izango da. Badakit, kontzertu asko emon dituzula, Akerbeltzen rumerekin batera be, bai? Zenbat, udara hontan? Pues ditugu zenbatu. 30, 40? Gehiago. Geixa, bai? Hilabete bakoitzean, udako hilabete bakoitzean, 13-12. Ze, hilabeteko? Eta, bukatzen duzu Jonkaz, eta lekutxo bat aukeratzekotan imagina, ez da, Laska, Oñati, Sope, Montra, Eibar, Donosti, Bilbo, nora jugo zinar, Gasteiz, Iruña. Gasteiz. Gasteiz izan da, bai? Bai, dudari gabe. Gasteiz edo Araba. Osea, gehien maite gaituzte lekua da. Benetan? Bai, eta hango publikoa benetan daukala zerbait berezia, ze ikusten duzu, laugarren kantatik, bosgarren kantatik, ja jartzen dira pogoak egiten, porque beste leku batzuetan egon bat zara jendea pikatzen, sartzen. Baina, hor lehenko kantatik igual, joten duzu azke maite, ez du behar pogorik. Ze egiten dizute pogo bat? Igual izan daike jende, sozuena, eta ni Gipuzkoarra naiz, mesedez, zakau. Gipuzkoarra gehala? Bai, basaret. Bai, ez? Bueno, diferentzia handiarekin. Diferentzia handiaki? Igertzen da ikaragarri, benetan, sentiduten dut, ez da beti gertatzen, adibidez aurrekoan Donostin, eta lehen egon gara komentatzen. Ez que pirata beti. Bai, piratak gehien gozatu dan kontzertu izan da, nire bizitzan. Baina goza gainera petaute, jende mordua imaginatzen dut ez donostiarrak, ni bizkaitxarrenaz eta, leku desberdinetako jende gaztia, josala eta zen gaztie. Bai, hori gero egoten dugu. Fotarrak bai mordue brutala izan zen, eta Holanda mentzuten itxurkin frantzesak eta jende saltoka eta bai, eta egoten ziren, guri guztetan jaku jendea igotzea, eta beti galdetzen dugu izena eta nondi datozen. Eta askotan gertatu zaigu, non izan zen, Zornotzan uste dut, herrialde guztiak, egin egituela, zergaitik zaudete hemen, ez? Bueno, abardun Gipuzkoarrak ez dia izosua. Ez zarete. Baina, besteek alderatuta. Eta gainera, esan behar da, erromeriak modan dauzala hori be, bai? Bai, oso. Gitarra dakate, eta, gehu normalian Europa Parkean josun erakiztan medakau, kontzertu mordua DJ zetako bai, baina erromeriak ondioan gitarrazko daka. Hori, hemen egon garazten nagusian, egin publizia pizka bat. Zapatu honetan, Plaza Biribian, Bilbon, beraz, 11-etatik aurrera, dantzariak, zua, konfetiak, jaia, sorpresa pilo bat, gonbidatuak ere. Hoi da, Gipuzkoarrak ebai. Gipuzkoarrak ere. Erralde guztizetakuak. Bueno, Gipuzkoarren bat barruen ikuste pepa dauela. Bai, amigo, bai, sartu, Jonkaz. Venga, hau, ambiente darra dakagula eta Mikel, bai, Mikel. Hola, gaixo.
Hor gure ekipo guztize hor. Gaur etorri da leno regidoria zana aurrekortean da nerekin gaixuak oso gaizki pasaztun. Eta gaur sorpresa eman die, pizka bajane onda urte bete. Honi! Eta gaur sorpresan etorri zait eta hor dago Mikel Kariño muixu bat. Venga, Mikel hor dau, furgoneta barruen ekipo guztizea eta gurekin batera marrak amargitxe iria zenien Jonkas! Venga, Goita, energia. Bueno, musika munduko bi artista handi, Labaso eta Jonkas. Ezagutzen zinaten bikote? Aurretik. Baina hemen ezagutu gehiago. Bai batak eta bai besteak energia bat. Eta ez dakidana da, Helene off the record kamera atzetik eta komentatzen egon gazion. Zelan kudeatzen da, badakidalako kontzertu asko, eventu asko dituzula, uda hontan, sobre todo gixen bat. Zelan kudeatzen da, energia hori, tio? Guau. Eta korrexa, ez da? Lo egitea oso gantzitsua da, hemendik mezu hori. Ez da akit, ez que askotan bai gertatzen zait, igual, karo, eukidozuz, eta egon dira asteak, igual lau kontzertu eta jarraien. Eta igual eltzen da azken egune, ja zaude, bere eginda, etzan zaude, jo, nahi dut, etxan gelditu. Egun batez, porque, karo, azte burutan, barikuta zapatu nik badakit, etxan ezin ez lagon. Baina gero eltzen zara lekuetara, eta jendeak eramaten zaitu, benetan. Osea, horrela da, Igual zaude, bajoi pizka batekin, eta azten da kontzertua, eta ez dakit, ai, bale, eraman hauzu, osea, nik ematen diet, baina haiek ere. Claro, adrenalina hori pasatzen da, eta normala da, guri bebai, piloto gorrixe piztuta dauenien, gora etortzen gaz, eta hori pasatzen da. Batzutan zaude etxean da esatezu, gaur igual ez dakat energia hori, ez, edo gogo hori, edo nik zer dakit, osea, azkenian zerbitzatzen, aigea, hortan. Polita da, sentsibilitate hori, energia hori kontagiatzeko. Eta badakizu, gaudela hemen, pantalla beste aldean dagoen jendeantzat, zuentzat, eta etorri berrezu, ingi berrezu, eta gero, dugulako egiten duguna. Hori da. Jon, eta hauzea bizitza? Superbizia dela, zuen gora bihotzaken lehengo atalean ortengoan. Iker egon zala gure kontzertu batean. Bai? Eta zuzenekoaz egin bai, egize. Justo lehengoa izan zan. Bai. Eta gonbidatu ingen izun etortzea. Bai? Nik uste bai, Ikerri esan genion. Baina, karo, Ikerri... Baina mentzaude. Bueno, Jon, pixkat geixa ezagutzeko galdera azkar batzuk ditugu, baina lehena, pixkat Jon geixa ezagutzeko, nik uste bitioko bat dakagula, ez da? Zendari? Venga, ikusi eta kontatu. Berezia da abesti hau. Nik uste denok, noiz bai, indeula, bastakit, gure momentu batekin lotu, eta nehar pixkatin, ez da? Bai. Eta nola da momentu hori, berekin, Doktor Deseon ondua, osea, behaiekin horrean, eta inbeste jenden aurrean abesti hau abestu, eta nehar ezitea, osea... Ja, pues, gertatzen zait, begira, kontzertu horretan, gozatu nuen gehiago egin ostean. Zaudelako, hainbeste gauzatera bar dira ondo, nengoen, ez dakit, dana begituten, hau ondo doa, orain hemen ondo nago, ez dakit. Baina gero ikusi nuen, eta gero izan nintzen konstiente eta zen eban, guau, porque niretzat abesti hau ere, eta nire abesti guztukona, Osa, literal nire abesti guztukona, Doktor Deseo da, bueno. Niretzako, osa... Eta hor, egun horretan egin genuena, da zerbait, ez nuena espero, eta gertatzen zaizu bizitzan, eta asimilatzen duzu gerora. Osa, hilabete batzu pasata ikusten nituen bideoak etzean, ez dut. Labaso hori, askotan pasatzen da, gauza gainean, agortoki gainean zauz, oso zentrauta, eta igual askotan ez tozu hainbeste asimilatzen, eta inkluso igual disfrutatzen, bez, no? Ke ba, niri gertatu zait Kolombiako birarekin, oraindik ez dut gestionatu zenbat gauza gertatu diran. Eta atera baino lehen, daukazu hemen sabelean gauzatxo hau, ez dakit nola, ez dakit zeizen jarri, baina ni bete esan dut hau beharrezkoa dela. Osea, hau ez dagoenean, ni ez naiz oholtza batera igoko abestera. Osea, hau beharrezkoa da oholtzara igotzeko, ez? Eta azkenean babera esaten duena, ez? Haude hor milaka gauzetara,
eta zara kontziente egiten ari zaren mobidan, ez? Gero, denborarekin eta arnazakin ikusten dezu, eta aixu hori ninaz eta hori egin dugu, eta ostras, eta mugimenduak, eta hori... Emongo dotzula bebai, ez da, bagaje hori, musikal hori bebai, igual keixa gozatzen, igual hasi berri bat zenien, igual keixa gozatzen da, baina gero igual esperientziakin aldatzen doia, ala ez, segun bakoitzak, ez da? Ba, alderantziz, igual azten zarenean, kasi nintzenean, gero ikusten ditu bideo batzu, eta zen dut, baina, ni eskerrak zeudela grabatuta. Pues tururu, mesedes. Ni daukat lagun bat, esan zidala, basu, ezara konturatu ostikadak botatzen dituzula besten duzunean? Eta egia da. Bai, Egia da, bueno, osea, basu patada, hashtag basu patada. Benetan, osea, ematen ditut ostikada bat txukolan, airera, eta ni ez nintzen konstiente, keba. Katalin. Hori zerena momentuko adrenalina bebai, baina... Bai, basu patada. Neire esatea badazkatelatik batzuk, eta nien aizena konturatzen hori gehien bat asko zautzen haun jendiak, baina badazkatelatik batzuk eta ni... Ez. Batzuk ezagutzen ditugu. Gero ez dela hortan fijatzean. Batzuk ezagutzen ditugu. Ze gero ikusten duzu zuen burua, adibidez. Nik ez. Neuk Nik herri txiki, bai ikustet. Bai, gero betzeko eta mejoratzeko. Eta mejoratzeko zein behar da, beratzirak eta 57 diez, eta ez nauzta zuzen darizak, ojo. Herri txiki ikustet, bueno, guazteko. Segundu bat. Sorpresa bat. Igandetan delako eta duzuzen ian da, orduan gero berrizkaila. Askotan bai ikusten dere burua ikusteko. Sorpresa bat dago gula seguntzako, etorri gurekin kanpora. Binka, dano kanpora. Batzu, Jonkaz, ekipo guztiak, kasi nahi bozuzuko bai. Ezi, Iratxe. Venga, etorri gozatzera. Denok, venga. Jonkaz, prest! Eta sorpresa hori hola ikinio, gero amarretatzuak jasazonozak Claudio Landakin batera eguenotan, abuztuako itabi. Baina, Landerrekin batera, Lander, Gabon, Jonkazek, kontzertu sorpresa bat emango dozku, Lander, ongi. Kaixo, Lander! Bai, placer bat, Guatzera. Bueno, esperakin batera besteko. Sorpresa hau zen, Baina... Jorekin abestuko dugule. Kamiseta. Abesten da buena. Zer duzen motibatzen dana? Bale, gehien abesten duna orduan. Lehiaketa dago? Lehiaketa dago. Akerbel kamiseta. Nik beti galdetzen. Zurieta ez kamiseta. Venga, gurosuni. 3, 2, 1. Eurre, aparte. Helduko nazela berando. Alko Marie! Eta prakak ezin sartu, ezin izango lotin osaztu, ezin kendu alkondari eskiaran beran. Negozen, solo moduen, jarri ginen, eta probatu gendun estitzen. Zeran? Solo moduen, jarriko gara, gadozatzen. Ikusten zaitun neska, Gustora zaudela, ikusten zaitun neska. Gustora zaudela, ikusten zaitun neska. Gustora zaudela.
Labazu, danak ekipo, mia esker. Nik uste kamisetie horra gora botako dugule. Kamiseta gora. Gero gora botako dugu. Eskerrik asko, Jonkas, eskerrik asko. Bikote, eskerrik asko. Benetan. Mia esker. Gozatu udara gehatzena, zueire eskerrik asko. Eta badakizue, konfirmatzen didate bihar ere, eguzkia aterako dela. Agur, familia! Gara iatak! Bota! Irrifarre eder horrekin zoratzen baina uzuzu nik maite zintudan